zer du hori jo gain berezia, hain hori jo izateko, arraun nahi begira, karo. Herri joak izango du, bere garrantzia, herri joa bakarrik da, edo zer da gehiago. Dena pixkat ez, nik uste urte honak asko, tradizio ondila, eta nik uste hori jo ondo da bilenen, umedanak ikusiko ituzu, hori jo kamisita jantzi eta resibimentuta, eta nik uste horrek gizon bizina materiala herriak ez. Beste herritan, ni pasaitut, Bermeore asko ditu ondarriak bai, pasatzeko bai, baina Portugalete baten, por ejemplo, zuk bandera tirazitan inorostan teratzen. Hori da tristia ez. Askotan, hori jo narronen itiako, bai, hemen herri txikitan, asko zegio bizitza aguna. Zema, jende bizia, Portugaleten? Portugaleten 49.000. Hor aldia edo, bai, ez da. Bai, eta ez du sekula ekipo bat esan, afiziko egiteko ez, gulta asko bergien. Baina, ikusteak ego, hori jo naiz gaizkio ibili tal, beti herri txikitan arrona bizitza. Bai, Pasaian, bai, hori jo, leku antzeman eta ondarri behin da. Zema eta herri ondilua, ondo zabitzanen, baina joia diferentia da. Herri txikitako kultura beste da. Hori, herrialde askotan ikusi izan du, bai Kantabrian baita, herri joaldamenen izan duen herri bat izan da, askotan izan duzu, Santanderren daun diru guztiak inoiek treniru eta aterako balue, baina ez du aurrera ematen horrek. Donosti batek duen diruak aterako baluke, baina ez du. Askotan, herri batek herri joaldamenen izan duen herri batek asko arrakastak edo lortu ditu. Herri joaldamenen, arrantzalek aldamenen, kirolari beha identifikatuta sentitzia, herri jakin, herrin ondo ikusile izana, hori eta asko bultzatu da hori jo eta jo dudik gabe emaitzak hor aurren izatiak. Gu berroi urte inguru bakarri dazkau, baina egia dena da, guen ipaudian arrazoetanak eta gero hainbeste garaipen egon izan baita ere, azkenen kurrikulunak asko markatzeko ez da. Eta beste herritatik bizi izan deunak pixkat hori jo, kasun bezala Pasaitik. Azkenen gu beti, lehenengo referentzia beti aldameneko izaten zian, kasun eta San Juanara izan dira Santo Errotarrak, baina gero gurengo referentzia beti hori jo ez da. Eta zertik, azken baten, gu beti bizi izan deulako azkenen, kurrikulun gehien izan duen talde bezala ez da, eta gu beti referente bezala ez. Nik ama goizuetakoa dakat eta nire amona zana goizuetakoa hori jotarra zan, hori joko zalia zan. Zeba beti hori jo gazten zuela eta zanago ez da, azkenen beti referente hori zaka. Gu beti hola bizi izan dugu ez da, horrena beti referentzia ondoko bizi daun nahi du, baina gero beti hori joan gora berak ez da. Bai, pixkate, eketxik ez errepikatzeatik, baina hori danak ez tegit. Azken igual da, herri bakoitzak bere identidade bezala, zehoz herri heltzen jo ez da. Eta igual herri txiki baten, herri handi baten baino aukera gutxillo gaude heltzeko ez da. Eta kasu honetan hori jo, bere garaitikan, arrantzagatikan, eta guztio guztiogatikan, arraunen kompetizioetan aritzeko aukera izan zuen, ikustean ez hasieratikan jende hona zan, garaipenak etorri zian, eta orduan irutzet, garaipen horiek azkenen bihurtzei ala, herri horren identitatea edo harrotasun hori herritik kanpo adierazteko, arrauna elementu bezala hartuta, zure arma da, ez da, eta horrek, erruda bat bezala, ez da, horrek erakutzen, herri bertan, gero eta gero indartzia, erraminta hori, kasu honetan arrauna, eta herri txiki baten aukera gutxi egitziak, aukera ezberdin gutxi egitziak, igual, desbentaja bat izangoa, kasu askotan, baina kasu honetan, arraunen onak izateko hain jende gutxiki, igual faktoretako bat izan duga, jadanak aukera hori bakarrik izan duela, edo aukera gutxi horien arten, hausia izan duena, exitosona ez da, eta orduan ez da normala, estadistikak ateako bat genituzkio ben, 3.000, 4.000, 5.000 izango gauri jo, baina alako herri txiki baten, alako palmares bat edukitzia, ez txalupa makarri baizik eta arrondeta internazionalen munduko txapeldunak, olimpikok, alako, edo kanperatu Espainia bat iraztea 8 baten, 8 arrolari hori jaiotako bizan da, eta egite genituen markak, hori ez da, estadistikamente ez da normala. Ez da normala, hori dana emateko faktore asko ustartu berdi ez da, baina hiltzeta hasiera-hasieratik norbean herriko identitate hori goratu nahian, erraminta bezala,
por lo que sea, ez da bezala, arraun aukeratu genuen, historikoki, eta emaitzak lagundu du, hori erramita bezala mantentzen, da nik uste, horregan akiteula, txiki-txikitatik, maiko arregnera izan ziren bezala, akiten esun remer, arrezat, uauzka, nungoa zen, ama betizatu, zein otea eta zein otezan, da nungoa otezan, baino. Eta goizuetako monare hori jotarra, histori pixkatik nola hori.